Hori, nik uste dut agian hitza edo kontzeptua ez da aurre, ez da? Ulertu behar dugu horrela dela gaur gizartea, eta bizikidetza osasuntzu baterako elkar ulermen hori egon behar dela, ez? Ja, globalizazioak ere ekarri dituela, hizkuntza, kultura eta pertsona ezberdinak. Eta gainera, pertsona horiek etorri dira egoera eta momentu eta helburu konkretu batzuekin ere bai. Ez, motxila bat dakarte. Orduan, nik uste dut hor ederrena dela lehenengo elkar ulertu, elkar aitortu, baita ez, aniztasun hori, eta gero baita, beraiekin lan egiten dugunean, erakutsi euskara ere hizkuntza gutxitu bat dela, eta hizkuntza gutxitu moduan eta bertako hizkuntza izan da, elkarrekintzarako, elkar bizitzarako herramienta interesgarria izan aldala guztiontzat, ezta? Zer iruditzen zaizu? Bai, bat nator diozunarekin. Nik uste abia puntua elkar ezagutzea eta empatia, elkarrekiko empatia sortzea, izan behar duela kontua, ezta? Askotan, topiko asko dauzkagu buruan elkar ezagutzen ez dugulako. Eta gero gertutik jende diferenteak, baldintza diferenteetan sortutako eta bizi diren pertsonak ezagututa, beste sentimentu goxoago batzuk pizten zaizkigu, ezta. Eta elkar ezagutzea ezinbestekoa da enpatia puntu bat sortzeko. Ezagutzen ez denarekin ezin duzu empatizatu, ezta. Eta ja hortik abiatuz, denok dauzkagu problemak, nork bereak, eta denok dauzkagu premiak, eta baina aurretik ezagutu behar ditugu bestearenak nolakoak diren, beraienak eta gureak bideratzeko, elkarrekin bideratzeko, harmonia batean bideratzeko, ezta. Bueno, galdera orokorra, zabala, kezka nagusi euskalgintzan oraintxe bertan, ez da, ez? Nondik abiatzen garen. Diagnostikoa nik uste dut konpartituta eukiko dugula, euskalgintza osoarekin daukaguna, ez? Azkenean, aurrera pausua handiak egin dira, ezagutza mailan batez ere, ez da, gazteen artean da justo, soziolinguistikak datuak eta ematen dizkigunean, posik irakurtzen ditugunean, baina erronka nagusia da erabilera. Erabilera horrek ez du hainbeste aurrera egin, eta badakigu hizkuntza batek aurrera egiteko hiztunak behar dituela, eta hiztun horiek hizkuntza hori erabili. Bai, horre erabilera mugatuaren atzean badaude arrazoi batzuk, ezta. Eta hoiei erreparatu behar zaie. Hoietako bat da gaitasun erlatiboa. Eta gaur egun elebidun gehienek gaitasun handiago daukate gaztelaniaz, hegoaldean, euskeraz baino, ezta. Eta horrek bideratzen ditu pertsona horiek nahi gabe, konturatu gabe askotan, erderarantz, erresago zaielako edo jorratzen ari diren gaia hobeto ezagutzen dutelako gaztelaniaz, ezta. Eta orduan gaitasuna orekatua ez den bitartean, zaila da euskararen erabileran aurrera pauso bat egitea. Eta bestea da harreman sareak. Euskaldun gehienok bizi gara oso euskaldunak ez diren eremutan. Horrek esan nahi du gure harremanak normalean erdaldunen artekoak izaten direla. Orduan erdaldunak tartean egonda, zaila da edo ezinezkoa da askotan euskara erabiltzea. Orduan horregatik da importantea gaitasunaren aldetik euskarazko gaitasuna areagotzea, eta bestetik bilguneak, euskaldunen bilguneak sortzea, ezta. Bai, horiek izango lirateke ahulguneak igual, ezta? Baina indarguneak, niri indarguneak betik azpimarratzeare interesgarria iruditzen zait, ez? Eta nik esango nuke, hitz gutxitan edo labur esateko, euskalduna izateko nahia. Hori oraindik piztuta dago. Eta badakigu sustatu eta elikatu ere egin behar dela, ez hitzaltzeko nahi hori. Eta nik uste dut hori da adibidez Arabako euskararen
ibilbide oparo honen muinean egon dana, ez? Euskalduna izateko nahia. Indargune moduan eta, zaindu behar den sentimentu bat da. Azkenean emozio bat ere badelako. Bai, hala da, ados, eta gainera sentimentu hori bazegoen, bizirik Euskaldun gutxi zegoen garaian ere. Erdaldunen artean bazegoen Euskaren aldeko jarrera bat, eta horietako asko saiatu ziren adibidez ikastolak sortzen. Orduan, bai, oso importantea ez da. Eta bai, hori txertatuta daukagu eta gainera Euskararen ibilbidea Araban nik uste arabarrok pozik bizi dugula eta pozik sentitzen dugula. Belaunaldi berriak. Hori da justo baita, ez, euskalgintzaren beste kezketako bat. Lehen ezagutza badaukagu, eta baina hori, ez, erabilera horrekiko eta ezagutza horrekiko ze emozio, ze sentimentu dituzten ere, ikusi dugu, agian ez direla kontutan hartu, ez, euskalduntze prozesu horretan. Eta nire ustez, gazteekin, belaunaldi berriekin, batez ere egin behar den lehena da elkarren zutea. Ze askotan gazteak eta ikusten ditugulago gu eta beraiek, eta beraien gana hurbildu egin behar gara, baina beraiei entzun gabe. Nik uste dut gaztei ere espazioa eman behar zaiela. Eta guk pixka bat pausu bat atzera egin eta espazioak eman. Espazioak ematen diezun momentuan da protagonista bihurtu, gazteak sortzaileak dira. Eta nik uste dut euskararen munduan ere espazio hori eta sormen horretarako momentua, guneak, baliobideak eman ezkero, gazteek ere gauza ederrak egiten dituztela. Baina da gauza bat, emozio bat eta espazio batzuk ere zaindu egin behar direnak. Eta igual hor dago erronka bat ere, ez, bai erabilera sormen horretarako lan egiteko modu berriak sortzeko. Gaur egungo bizi baldintzak oroar diferenteak dira, gu gazte ginela bizi izan genituenekin, dudarik ez, ezta. Eta garai horietan euskararen alde izateak bazeukan zentzu oso sakonak, sozialak, politikoak, eta gaur egun euskara normalizatu edo edatzen ari den neurrian, arintzen ari dira horren aldeko arrazoiak ere, ezta. Arindu esan nahi dut pixka bat lausotu edo. Bai, likido, ez, hori esaten dena. Bai, eta bai, behar da, helduleku berriak bilatu ez euskararen kasuan bakarrik, hizkuntza gutxitu guztien kasuan baizik, baina hizkuntza horien alde egiteko helduleku berriak garatu behar dira, ezta. Eta badaude batzuk, adibidez, hizkuntza eta ekologia lotzea, espezie guztiak baita kulturalak eta linguistikoak ere zaindu eta bultzatu beharrekoak dira, gure ondare unibertsalaren parte direlako, eta halako elementu guztiak bultzatu behar dira eta zabaldu behar dira. Eta noski, gazteek segurasko halakoi helduko diete ez gure garaian geniuzkan arrazoiei, ezta. Eta bai, dudarik ez daukat bide eta bide politxa egingo dutela, baina ez guk atzera pausoa eginda. Guk ere aurrera egin behar dugu. Haiekin batera edo nor bere bidea. Bai, ez nuen esan nahi guk atzera, baizik eta beraiei ere lekua espazio eman alde batera, bai? Ez atzera. Ulertu dizut, bai. Ederto. Bai, begira, euskaltzaleen topaguneko lehendakari naiz neinean, horretaz, asko hausnartzen dugu. Eta horretan ere konturatu gara, garai berriak ditugula, eta lan egiteko molde berriak ere behar ditugula, hortik 3. Kongresua justo orantxe egin izana,
Batez ere hori, urte askotako mugimendua dalako, euskaltzaleen mugimendu hori, 40 urtez, gutxi gora bera jartzen dugun data bat, eta, 40 urtetan lan asko egindakoa, borondatezko lanaren indarra, balioa ezagutzen dugu, baina egia da hori, gizarte aldatu da, eta horretara moldatu egin behar gara. Eta moldaketa horretan, bertigo pixka bat ere ematen digu. Gizarte hau likidoagoa dalako, harremana saretzeko moduak ezberdindu direlako, eta, baina nik uste dut egin daitekela, emozioak, sentimentuak eta horiek ere euskaldun izateko nahi hori, sugar hori, piztu daiteke, edo mantendu daitekelako martxan, eta pertsonalki, gero ez topaguneko lehendakari gisa, pertsonalki, bai UEun, bai geu elkartean, bai topagunean bertan ere, pertsonalki niretzat borondatezko lana oso asebetegarria da. Pertsonalki asko ematen dizuna, gutxi eskatuta, askotan da zure denbora bakarrik, eskatzen duena zure esperientzia kontatzea eta konpartitzea, baina jende marabillosoa ezagutzen duzu, besteak beste, Iñaki. Eskerrik asko. Eta bai, elkarrekintza horretatik asko ikasten duzu, eta beti Gasteizko kasuan adibidez sentitzen zara benetan Gasteizko euskalgintzan errotua, eta zure aportazioa egin duzula. Orduan, alde batetik pertsonalki asko betetzen dauen aspektua da, eta lehendakari moduan ikuste dut euskaldunok daukagun indar bat ere badela. Urte askotako borroka baten ondorioz ere, transmititzen jakin duguna. Bai, nik esaten dut euskarak niri askoz gehiago eman diala, nik euskarari eman diodana baino, ez da. Eta hori nola edo zergatik, hori hain zuzen, hainbat saltxetan parte hartuz. Konpromiso hartuz, bilduz, eztabaidatuz, gogoeta eginez, ekimen berria bultzatuz, eta elkarlan hori oso politxa da. Azken finean pertsonak isolaturik ez gara ez da pertsonak ere. Kontestu batean bizi gara, gizarte batean, komunitate bateko kideak garen neurrian, gara pertsonak ere, ezta. Eta orduan, elkarrekin lan egitea eta ekintzailetza hori ezinbestekoa da komunitate batean, gizarte batean, eta baita ere pertsonarentzat, norberarentzat, ezta. Eta, hortik asko ikasi dut, nik azkenean jardun ikasi izan dut, eta hori beste asko erakatsi didatelako da, eta gauza asko esperimentatuz, eta abian jarriz, proba eginez, eta ensaio y error, ezta. Batzutan hobeto asmatuz bestetan baino, baina, bidetxo bat egin dugu, eta horrela aitortu zaigu batzutan ere, ezta, eta hori eskertzekoa da. Bai, ezta, hori ez, aitortza hori jasotzea, eta azkenean ensaio error hori, elkarrekintza horretatik, baina sentitzea bateragoa zela, ezta? Hori politena. Emaitzetan ere ikusten da, ezta? Ez dela alferrikako lan izan. Bai. Opa, Iñaki, Araba, hau da gure gaia. Bai, hau da Irati eta Bion gai kutxunetako bat, ezta? Ez gurea bakarrik, baina gure ere bai. Bai, izan ere, Irati, pauso batzuk ari gara egiten, ezta? Euskararekin Araban nolako bilakaera egon den aztertzen edo hausnartzen edo biltzen, ezta? Eta, eskarmentu pertsonaletik abiatuz, nik buruan daukat gazte nintzela, Gasteizen etzen agur ere esaten, normalean. Oso leku eta giro jakinetan izan ezik. Kale mailan edo denda batean edo
etzen alakorik existitzen. Gaur egun oso ohikoa da. Eta agur bezala, edo gero arte, edo beste agurtzeko zea batzuk, ezta. Eta, bueno, hori ez ezik, garai batean nolabait katakunbetan bizi ziren euskararen giroak, gaur egun ja kale mailan eta egunaren argitan bizi dira, ezta. Eta orduan nik uste oso nabarmena izan dela aldaketa. Bai, hori nik gasteiztarra adopzioz, txikitan etorri ginen, eta nik betik esaten dut, niri Gasteizek euskaldundu ninduela. Ni oinatitik nentorren, euskara banekarren, baina hemen konturatu nintzen euskalduna nintzela. Ze garai hartan ezberdina nintzelako. Nire inguruan ez nuelako topatzen sare euskaldun hori. Zeuden, baina agian, hain atomizatuta ez nituela bisualizatzen. Eta, bueno, aldaketa nabarmena da, gainera gero hori, elkartean, gero elkartearekin, elkarrekintza horretatik ere, ikusi dut nola joan den sortzen, guneak sortzen, eta hori, egia da, bilakara horretatik guk ere pozik bizi dugula, baina egia da baita asko falta dela. Oraindik Gasteizen ere, euskara gehiago entzuten da, baina gehiago entzutea nahiko genukela. Orduan, Arabak eta Gasteizek badauka barne indar hori, eta hori da, aipatu duzun azterketa horretan identifikatu nahi duguna, zeinetan, arabarrak agian ez hizkuntza bera galduta, baina ez emozioa galdu gabe. Euskaldunak sentitzen gara, eta ziren, eta horregatik, begire bazeukaten sentsibilizazio hori, eta ikastolak sortzen ziren, euskara guneak sortzen ziren, mintza praktikan parte hartzen zen, eta horrek, dena elikatzen du, mugimendua elikatu egiten du. Eta, nik uste alde horretatik, Araba horregatik da baita eredugarria, euskararen munduan, derrepente, Gasteizen euskara egiten da. Gipuzkoarrak eta bizkaitarrak eta harritu egiten dira. Barkatu, hau ez da txanpiñoi bat, hau hainbat urtetako lanaren ondorioa da. Eta alde horretatik ere, arro, ez da, Iñaki? Guk ere hori sustatzen dugu, aldarrikatzen dugu, hau da, lan baten ondorioa, baina baita sentimentu eta nortasun baten ondorioa ere, ez da? Eta topaguneko lehendakaria zaren aldetik, nik uste Euskaraldiak izugarri lagundu izan duela normalizazio horretan, ez da. Gaur egun taberna batean euskaraz eskatzen baduzu, aurrean daukazun horrek ez badaki esango dizu barkatu, erderaz mesedez. Eta garai batean aurpegi txarra jartzen zizun. Bai, hori da. Nik topagunean lehendakaritza hartu nuenean ere esaten nuen, nire lanetako bat izango dela periferiak, euskararen periferiak ere topagunera ekartzea. Orduan, periferietan, gauza interesgarriak ere gertatzen direlako. Fenomeno interesgarriak gero, erdiguneetara eraman daitezkenak. Eta adibidez nik uste dut Euskaraldiak ere horregatik izan duela hainbesteko indarra periferietan. Behar hori ere sortu duelako, landu duelako, eta ariketa gisa gainera, zerbait ludiko gisa ere planteatzen duzunean, jendeak ere beste aldarte batekin hartzen duelako parte. Orduan, jarrituko dugu Euskaraldiak ere antolatzen. Oso ondo. Arabak daukana da gazteizentrismo oso handia, ezta? Bai populazioan bertan, eta gune nagusia, ez dakit proportzioa zu. Lautik hiru, bai. Gutxi gora bera Gasteizen, ezta? Orduan, horrek dakarrena da, hiztunen kasuan ere, hiztun gehiago daudela. Orduan, baina dakarrena da, hiztunak, nahiz eta proportzioan berdinak izan, inguruan daudenak oso barreiatuta daude. Eta horre ere, eskualdeka eta kuadriaka ere oso diferentea da Lautada Nagurain inguruan gertatzen dena edo mendialdean gertatzen dena, ezta? Ziaro ezberdina. Orduan... Bai, nik esango nuke proporzioz Gasteiz ez diren beste lurraldetan euskal zaletasuna barneratuago dagoela. Beste gauza bada erabilera mailara eramaterakoan. Esaten duzun bezala, dispersioa eta behar da bilguneak behar dira, harremanak behar dira dinamikak, eta horiek askotan urriak izaten dira. Eta
gehiago jotzen da Gasteiz aldera, premia batzuk osatze aldera, ezta. Eta bai, alde hortatik, dena den oso lotuta daude. Igual ez dago horren beste alderik, beste lurralde historikoetan egon daiteken bezala, ezta. Hemen Gasteiz eta gainontzeko Araba bat egiten duten neurri handian, ezta. Bai, hori da. Bai, polita da, igual, zuk esan duzuna, ez? Gainontzekoetan, atomizazio hori dagoenez ere, kontzientzia ere, ez? Dago, errotuagoa dago, ez? Benetan, gutxi gara, oso barriatuta gaude, orduan, gauzak egin behar ditugu elkarrekin egoteko. Gasteizen, azkenean erresagoa da, ez? Topatzea euskaldun horiek.